Ondo, Jaski? Oso ondo. Hauza? Zua salbuen oso ondo. Bai. Begira, hortik tiraka, Erne, gaurko sarreratxo aste honetan itzuli naiz ikastolara. Ai, zer Umetan ondo, ikasketa egin bai. Tolosako Laskoren ikastolan eta deitu zidaten, Jon, umeek irratxai bat egin bat dute eta galdera batzuk Ai, egiteko, eta zer beste. Eta bueno, nik ere galderatxo batzuk, eta handitan ze izan nahi duzue. Eta Erne, ume batek, nik edo astronauta, edo migiluzeko aurkezleta. Nolatan, esaten du. Astronauta, ilargian egoteko, migiluzeko aurkezlea, ilaskirekin egoteko. Eta esan nion. Bai, zeume. Eta esan nion. Esan nion. Ez da okurritu ere! Zu ilargi da! Ni migiluzen! Zaduzela urleiak ea, beze! Gregorio eta Santi, Mikel eta Maia, Simon eta Liza gaur gurekin egoteko prest. Eta horrelaxe zapuztu nuen ametxo bat, baina astronauta bat jaio da, aldi berean. Oso ondo. Gregorio, Xanti, Gabon, Gabon. Berdin. Zuek handitan ze izan nahi zenuten? Nik arkitektoa. Bai? Bai, baina marrazten oso txarran itzen da, dibujo linealen zesanik ez, así que, ba... Eta zerorri jabetu zinen... Bai, ni. Bai, ez zizun inorrak esan errik izan, Xanti, igual... Petxatu duzu, hilapainegetan eta... Bai, zorire, ja. Gregorio, ze izan nahi zuen? Informatikaria. Benetan, Bai. Bai, umetatik izan zara abila hortan... Bai. Txan, telebista ez da abileta, Gregorio, torri eta konpontu. Bai. Miluzen ere abilak oso, Oso. Umetatik bokazio hori bazen dute, Oso. baina... 12. saioa gurean. 12 saio. Eta ez daukagu datu zehatza, baina finalean hurbiltzen askotan egon gara be, bai. Erantzun zuzen bakarrera. Oman. Gogoan izango dugu. Bai. Hori ere, beste erantzun asko bezala ez da. 3.450 irabazita. Ondo merezitakoak. Segi aurrera, bigote, animo! Eskerrik asko. Ederra guretzat egia esan, da gauero esaten gabiltzen nolako lehiakide trebez inguratuta egotie, Mikel eta Maia eta zuepe, Sakura! Geure lehiakide treben Sakura, 8. saioa, adi, 1.225 euro, Mikel, Amaia esan genuen, lankideak zarete, eta hasierako ideia, miluzeri bueltatxu eta moten, Mikel. Orain ja, 8. saioan gauzak aldatu dira, noski? Bai, noski. Itxaroten zen duten? Horren beste? Ez, helburua zen aurrenengoan kalea eskutia. Eta bete genunta, baina, bueno. Amaia ze moduz doa, orain artekue? Ondo. Gustora, oso gustora. Zer da honena, esango dugu, eta txarna, suposatzen dudalako, hor zuen lekuen jarritxe, eta beti hemen, saiatzen gara hemen harreman nona eta humorezko eukitzen, baina hemen lehia daude, bai? Ba, txarrena horrena. Sortzen dan tensioa. Urduritasun hori, ez da? Bai. Honena, Mikel Amaia. Bakire hona, hola, danan artian, eta humoria, eta... Eta zue biloko. Hori oso espontaneoa izan da. Mintzoka, hasi garaia. Mikel Amaia, ongietorri, hau pasuek. Giro ona baitago hemen, bigote honak. Simon eta Aritza, Gabon ongietorri. Gabon. Nondi gatoz? Lasartetik, bik, bai. Baina, Erne, argitu egin didate hau, lasartearrak, baina kasta handikoak. Bai. Kontrakorik badago galela. Ez dakit, eurek esan dute. Nik hartu diet, egia guztia aitortzea dela, naparritxura. Gabon, bai, hemen gatoz, eta hauen naparrak eta ez, lasartearrak, baina kasta handikoak. Simon, ikasketa zeta? Bueno, hasi ginen... Hasi bai, ingeniaritzakin hasi, baina ze hauen dala gutxi utzi nun ja, eta... Kasta ere agurtu egiten da, tarteka? Ez, baina hauek etxea behaltzeko gogokin hasi. Hortarako bai. Ingeniaritza hasi utzi eta orain... Ba, ja datorren urten, Gasteizen IBF-iteko asmoakin hasi. Ados, Aritzazu? Aritzara, kirol ikasketa? Bai, goi mailako kirolan grado egin itzen. Zu non? Zurriolan. Zurriolan. Donostin. Zondo, zola garri, gainontzean kirolariak, bai? Simon zuzertan? Ba, patinaian, Tolosako Irrizaka talden da. Irrizaka taldean? Bai. Ez pentsa patinaia horrela zerura begirata, hauek joaten dira etzanda. Guau, ze ona. Behobian eta besteak beste? Ba, nibiltzea, bai. Beona hor. Aritzazu? Ni pelotan. Pilotaria? Bai. Aurrean, atzean? Aurrelaia. Ezkerra? Ez, eskubi. Baina ze kasta? Umetako lagunek? Bai, txik. Beti danik, lagun? Noren ideia izan da miluzen etortzie? Biok esan genuen, jungo geha. Elkarri begiratu zioten, ez dugu, haugagun kastarekin. Joango ezkara ba. Sorte hor, zuek, mutile. Miluzen, adi, venga, ondo entzun danok. Miluzeko sakuan gaur, 108.000 euro! Eta ze kasta duen, gure publikoak ere, andoa indik! Aita Larrame
ikastolakoak! Erremangatu, lanien hasiko garralako, goaz lanera, arrasto. Puntuak pilatzeko momentua. Gregorio Santi, zeuek, hasi, erantzuten, eta taulako lehenengo arrastoa, argazkietan ikusi duzu. Orokorra, arrastoa. Erregea. Paisaia. Mendia. Gosaretan edo, Gosarietan agertzen da batipat. Aguakatea. Tostada. Osondo? Mikel Amaia, usaimena fin, gaur be, bigarren taulan lehenengo arrastoa. Bustita, jaten dira. Matxak. Gaietak. Bizkotxoak. Horiska kolorea dute. Zerealak. Magdalenak. Ze ona, aritzasun eurekipokue. Gorringoa. Bingoan jokatzeko ere balio dute. Garbantzuak. Bingo! Osondo! Eta hirugarren taula. Simon Aritza zabek erantzuten hasi. Hey. Esfera moduko bat da, dio, lehenengo arrastoak. Mundua. Esfera moduko bat da. Mapa mundia. Esfera moduko bat da. Erantzun bat? Geo da. Atletismoko pista. Xaboia formatu honetan aurkitu daiteke. Simon Aritza? Fraskoa. Perlak. Obulua. Ura irekiten dagoela adierazten du. Burbuiak. Osondo! Euro, Simon Aritza iritsi berrientzat. Gregorio Santi, ez dut hortzak? Eta hasi mintzioka, hartu lekua, Mikel eta Amaia bestaldean. Eba, lehenbiziko hiru kontzeptuak, denbora. Hasi. Puztu, Globoa. globoa puztu. Globoa puztu. Globoa erostatikoa. Bai, Oso ondo, bale, zarata barik, Zotina. Zotina. ondo. Eta? Janaria ematen. Janaria jaten. Zer dira? Jatetxe batean. Bai? Jatetxe batean. Janarietan Michelin izarrak edo izarrak ematen orduan? dituzten. Nolako jatetxea? Bost izarreko jatetxea, Bai, bale, kategoriako jatetxea. eguzkiak- inspektoreak edo egiten Eta dituz. Ez, zer dira, beraiek? Katalariak, kritikoak. Jatetxean, bezeroak. Aberatsak. Bai, bezeroak, bi. Bezero, abetxo. Ez, Lagunak. mozkorrak. Bi lagunak! Lagunak, oso ondo! Venga! Claro, Ba? Gregorio eta Santi, bi lagun lusuzko jatetxean. Claro, Gregorio eta Santi ikusi eta danak, honek dira inspektoreak, Zorrotzak, lusuzko jatetxekuek. Izan gara bat ematean, luxuzko... Bai. Bai. Akelarre luxuzkoa da? Bai, ondo. Niazak enion naiz. Eta? Ondo, lusuzkoa. Luxuzkoa, ez da? Batez ere lusuzkoa. Baita ere! Bai, lusuzko Mikel Amaia lusuzko jatetxean baten, egoti, Lusuzkoek 60 puntu be bai, Oso bakoitzak ondo. eskuratuko dituzuenak. 60. Goitzan orain, Mikel Amaia eta Simon Aritza bestaldean. Ea bazten bat asmatzei dugun. Denbora? Pentsatu ondo, Eta hasi. Borobila. Aiz, Putzin, globoa. Ez da globoa, Farola. Ez da farola ere. Ze izan leik hori? Burbuia. Ez burbuila ez. Baloia. Esfera. Ondo. Hegazkina. Ondo, Mikel. Bigarrena, da beta. Jan. Platera. Latatik jan. Jatekoa da, jatekoa, ez da sushia. Kutxerakin. Zopa. Ez. Garmantzuk. Ez? Lentejak. Zer da? Ez. Beste zozer, bota. Legumbre nola dia. Ez. Patata. Bainak. Hirugarrena. Argazki atea.
Bai. Ia, Fotografoa. bai, argazkilaria. Zertan ari da? Argazkilaria albumen argazki sartzen. Umiena ez? Bilduma. Norako da argazkia? Pasaporteako. Bai. Bai. Argazki egiten. Ondo, eta... Hartu lekuen. Aize errota. Bai, eta Ondo menestra. egin du, Oso ondo egin du, Mikel, bai. Bai, eta menestra beba beste aukera batzuk edo egin behar. Menestra behar genuen. Baina zio zer, bale, hogeina! Kasta ba omen duzu eta erakutxe egin behar. Hartu lekua, Simon Arita. Elauntzarrak bestaldean. Ia ba, irukotxo bat, Denbora. Itxatu ondo horrena. Eta ekin. Hortza postitzoa. Bai? Lurrera ero. Ez, bai, ordezkortzak. Belarri, elfo bat. Zer da? Nomo bat. Ez. Gorila bat. Ez da gorila. Mono bat. Pero- Tximua. Tximua bai. Tximpantzea. Tximpantzea bai. Tiburoia, egiketan. Surflari bat Bibira. eta... Igerileari bat. Bai? Eta tiburoia, eraz Oso egiten. ondo, oso ondo. Oso ondo, ja, Gregorio ja, claro, badaki, gozedan marrazo bat igerilariaren zaindu. atzetik. Ja, pelikula adiatzi, Bai, jo? pelikula osatzen, bestela, bueno, utxik geratzen zen marrazo hori eta ba, igerilaria. oso ondo. Eder taupazuek, 60. Bale! Eroglifikoen txanda, eroglifiko pare bat, bakoitzarentzat. Gregorio, eta Santi Izabekin hasi, eta lehenengoak dio, denbora. Irratian entzun dut. Kalakan. Bai. Joder. Kala, lora hori, kalakan, ondo? Aldapeko zagarraren, ederto? Zuegu. Bigarren eroglifikoa, Gregorio Santi, denbora. Urte betetzean oparitu zeidan, Tuneza. ez. Tuna. Bale, Estuna. ez, irakurri Eraztuna. Hori bai. Aztuna, tartien zeta bat, aztuna, nora doaz, era, eraztuna, oso ondo. Bi, un Ederto. puntu gero zara. Mikel eta Maia beste pare bat zubentzat, fresko, asmatzeko preseguru, hau lehenengoa, denpora. Ez pasatoz, Bagoaz. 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 ez? Bagoazen. ez? Zenan eska hori. Ba Osatu. etorri. Bagoaz. Ez? Nor da? Banoa. Bai, Ondo. harik ez dugu behar, bai, eta noa guazteneko pertsonaia. Guazten esaten ibili gara, baliogarra izan ziteke, baina kasu honetan noa. Banoa, hau pasuek. Bigarrena denpora. Asteburua pasatu dut, Errioxan. bikain. Gure lagun Jerry, jota barik herri. O, txan magoari tekentzen diogulako. Errioxan, haupa. Bitik bi, 1 puntu zuek ere. Duten zinen zu Errioxara, edo amesetan inzot? Gurasoek etxea guaten. Ah. Alesan kon. Jesus. Bai, bai. Tolosa guztik handauke. Bai, ez da? Bai, arrebak Bai, handauke. Eta gero eskarain eta eskarai da Euskararen arnasunea hura da, Hala eritzi da, kaixo arratsalde onda. Bat gazteleratzen zu, oso exotikoa. Ba, gonbiatu. Gonbidatu da zaudete denok! Bale, opa! Gurasoen etxera! Joan! Eurek dakin barik! Joan! Simon Aritza planadako Errioxan. Bai. Euren etxien. Ondo ezta? ondo. Bale. Eroglifikoak asmatuta asko zobeto. Hobeto. Hau pasuek, lehenengoa. Denpora. Zuztenean ikusi dut, Bi bazu. ez. Bi botella, Botella ez, zer da? Biur. biurak, bizurak, Hor txau dauz, piezak. Zubia, Ez, ura bai, bi bai, hor txau dauz Biur. piezak. biurri. Joder. Zuzenean ikusi dut? Bizu. Gorkor bizu. Teoria bat, janela bat.
Etxe bat, Alezankon. Simon, aritza oso ondo, benga, hau bai. Denpora. Lurretik jaso dut. Zer da? Gazta, Bai? Gazta ega, Bale? Egin? Gazta Eragiketa. Rautza. A ber, nor da? Gazta egaina, Bale, gaina, zer egin behar diogu? arrautza Arrautza kendu. kendu. Bale? Gazta ega, Baina nola esaten da arrautza hizkuntzarretan? gazta ega, gazta ega, Gaztaina. Gaztaina, bai! Gazta egaina, egainari eg kenduko diogu, bifiter horrek inglesez hitz egiten digulako, arrautzari eg esan da, eg barik, gaztaina! Aupa! Jan dugu bat. Aupa! 50 puntu lasartera. Jaski, zu, bueno, kurrikulum oparoko emakumea zaitugu. Tartean egin duzu lehen sorospen ikastarorik eta alakorik? Ez, eta oso garrantzitsua da. Bai. Eta inoizkotan bai astute, klaro, hori. Hemlis, maniobra eta hau eta beste eta... Aspaldi bai, baina astute ja. Tolosa badaukagu aukera, ez dakit dana joango naizen, ontara, ze ikastaroren izenak dio lehen sorsopenak. Ez sorospenak, Gregorik eta Xanti jakingo dute, orain gutxi, konbentu bat utxi geratu da. Sorsopenak ez dira izango da, monjak igual. Penaz. Sorospenak edo, sorospenak monjekin, sorsopenak. Bueno, animo, eskerrik asko Tolosa. Sorsopenak. Igual oso divertigarria da. Monja batzuekin. Bai. Hombre, monja izango dizute. Hemlis baino, errezatu. Itotzen ari naiza. Ai, da gure, da beste. Igual, ahosagoko eskatuko zuie. Kontuz, Ando hain, ahozago, abesteko prest? Bai. Gainera, aurreko nahi zuten, errosario, monja estiloan, abestu duten, gaur ja fundamentuz, bai? Mi luzeko esku hori gato, noa? 1, 2, eta 3. Mi luzeko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure Hori bai! Hori bai! Oso ondo! Itxaron! Oso ondo. Guk, bestaldekuok txalo eureri. Bai. Oso ondo. Gau pasuet. Vale. Merezita. Komo baina ere, bueno, mereziduna, jasotzen du, Azaitezen bada, Gregorio Xanti, lehenbiziko eskua. Laster hasiko da, herriko festen denboraldia. Ja ba. Ze hiritan dago Disneyland parkea? Parisen. Parisen. Txesi. Da, Txesi zer daba, Mikel? Txesi. Ondo? Pentsaba bakizule? Ez. Bale. Ba, Arizko musika tresna hauetatik zein da normalean txikiena? Biolina, biola, biolontxeloa edo arpa. Biolina. Normalean bai. Oso ondo? Eta entzun hau. Orduko. Bai, gurea da. Nola, jarraitzen du? Lanera noa, ilun gogoa. Goizero. Ilun gogoa. Goizero. Goizero. Oso ondo, aurrera ba. Nola zuen izena Martin telesailean Elena Iruretak? Marta, Joana, Arantxa edo Maria? Elena Love totala. Bu? Joana. Edo, Marta. Oso ondo. Ba, Martin eta Marta. Ah, claro. San Fermin jaietan Dianak harrapatu bazaitu, ze ordu izango da? 6:30, 7:00 laurden gutxi, 7:00 edo 7:30. Zazpitan. Ikote? 6:30. Pasarte? Laurden gutxi, 6 laurden, o 7 laurden gutxi. Hori bai, Ondo. oso ondo. Batzuk? Letra. Taldearen izena behar dugu. The Bangles, Transvision Bump, The Course edo The Cranberries.
The Bangles. Bangles. Walk like an Egyptian. Zera garria, R. Gure Aurrera. eta parranda egunez... Baki zen. Zer dago urrutien Euskal Herritik? Panama iria, New York, Rio de Janeiro edo Habana. Nik uste Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Eta askatu ingo dugu. Bai, Erne, Ondo irakurri. Gure bizitza, juerga eta parranda, egunero egiten dugu etzanda. Egunez... Gero ni esatezu. Bueno. Hilda. Mira, jo kontatu. Ez, nortzen PLT taldeko abeslaria. Asieren Bil, Kutsi Romero, Rafa Rueda edo Mikel Gorosabel. Rafa Rueda ez. Asieren Bil, igual. Kutsi Romero. Kutsi Romero. Kutsi marean. Rafa Rueda. Noski. Rafa Rueda, esan Gero da. bestelako nolabidea dartuta. Bai? Bai. Gure bizitza, juerga eta parranda, egunez lo egiten dugu etzanda. Horrek itxura hobea du, ez da? Bai, horixe! Eskertzen da gainera kantuan saiatu izana, Bai, ba. Ondo, lo falta hor, ederto Mikel eta Mai errebotean. Bale, lehenengo komodina lortu eta bigarren eskua zeuena. Asteburuetako plazer txikia. Nola moztuko dituzu piperrak Juliana eran, tirafinetan, karratutxoetan, zirkularretan moztu gabe? Tirafinetan. Julen erara euskaraz. Gregorio! 28. Osando. R. Nondo, Lau hauetatik, nongoak dira otamotzak. Itxasondo, Oiartzun, Soraluze, Ezkio itxaso. Oiartzun. Rebotea. Ezkio itxaso? Osando. Bikote, oso ondo. Eta O, letra. Mikel eta Maia. Ze arte disiplinatan topatuko duzu askoa Etxebarrieta. Dantza, antzerkia, marrazketa, musika. Marrazketa. Errebotea. Antzerkian. Errebotea. Dantzan. Ondo. Askatze gukera. Askatzeko aukera dira. Segon badago. Mikel eta Maia. Telesail bateko soinu banda. Ondarraoak, Ondarraoak, hasiera, Aitor Etxebarria. Txefak egina, bai. Guau, zederra. B, letra. bai, Parrandarekin, bai? Bapo gozaldu ondoren berriz ohera sartzea. Jose plazerra, Txikia edo handia. Handia. Bigarren komodina. Ez dute inoiz. Ez dute altzago saltzeko. Lisboan Erasmusen ia egunero. Ba, oien zauz. Ba, altzak emana ja. Gozaldu? Eta vuelta. Gozo. Bai. Bueno. Simon Ariza, zuek esna orain. Esna, hobeto, bai. Aukera. Beharko. Guazen, inspirazio iturri data. Noiz igo zuen Juanito Oiartzabalek lehen 8.000-koa? 81, 85, 89, 92an. 85. Ondo, Haupa. Txoiu mendia. Ze herritako auzoa da, Basalgo, Elgeta, Urretxu, Arrasate edo Bergara. Elgetakoa. Bergarakoa. Bergarakoa. Bergakua. Haupa. Bai.
Zeta. Eta Erne. Denari. Zein da entzun dugun kantuaren izena? Kantu leunak, maite zaindu duzun hori, maite guzkitan edo zaindu maite duzun hori? Kantu leunak. Zaindu maite duzun hori. Zer bertxio dena hau? Ja. Ruperena? Jatorrizko alegia. Simon Aritza, eutxi, Nola du izena, Zuaitz Gurrutxagak eta Iker Galartzak egiten duten antzezlan honek? Almazenean, saltzaile jauna, denboraren joana edo galtzaile kontzientzia. Oso ondo idau. Ez dut ikusi, ondino. Artistak. Almazenean. Antxaritzen dira bai. Ene? Ene? Eta segi. Ausardiarik ez, beldurra gainezka, geroak ekarriko duenaren kezka. Nibelon. Norrari da besten, nize, ibilbedi, sorkun edo abia. Sorkun. Mise. Nize, Oso ondo, miren Arbaiza, bikain. joka iria. Onak, Inspirazio iturri da. Pentsatzeko momentu egokia izaten da. Guk asmatutako esaldi bat hemen. Horrela ingo dugu? Bai. Zein da argaziko minerala? Ametista, pirita, kuartzoa edo topazioa. Kuartzoa. Oso ondo. Energia nomoten dago, lasaitzen Bai, zaitzu. Bai. Bai? Ez dago ezer galtzeko, bolako gauzekaz. Probatu. Kuartzoa txukundu, Jon? Sekulako txistea. Oazen aurrera mesedez. Jode, bera penak milu zen. Nola du izena A.B. abesariaren abesti honek? Miaz egiten den minazkenean sendatu egiten da, nik horrekin ez daukat problema, baina zuk behar duzu benetako irten bidea, arroputzalena. Bota fuego, sua, sua, kandela edo sugarrak. Bota fuego. Sua, sua. Sua, sua, A.B. Tolosarra. Buruan. O letra, inspirazio iturri da. Esan dagoa, pentsatzeko momentu egokia izaten da hau. Buruan. Bururatuko zaizkizu inoizko ideia onenak. Ez da buruan. Aurrera, Simon Aritza. Zein da, diruaren hotxa? Txin-txin. Izango zaba? Berto. Bai. Eta honekin, askatzeko aukera. Simon Aritza, probatu nahi? Bai. Probatzeak ez du akatsik, Bai, askatuko du. Bai? Txoine montat. Orain? Bai, ointxe. Kasta egateatzen. Bi, bat, ez, Ke ba. Aurrera ba? Zenbat lan inguru jasotzen ditu arte ederren Bilboko museoak? 19.000, 23.000 edo 25.000? 23.000. 21.000. 19. Oso ondo. Vale, eta... Asa? Bai? Bai. Dutxan bururatuko zaizkizu inoizko ideia onenak. Dutxan, zale gutxarra. Xalala, riki, oso ondo. Iruaren gogo, baina. Markagailuetara goaz ari danok. 260 puntu lehenengo markagailuan Belantzan, Gregoriak eta Santik. 280 Irukomodin, Mikel Amaia, Lasarten, 260. Kasta hori, aipatu dago kasta. Bainatako. Kontuak,
Kontuak zehaztu barik, erabakierra izango da. Bai. Azken proba hau, zein da zuzena, adidanok. Lehenengo erronda, Gregorio Santizebek erantzuten hasi. Denboraldi bakarra eduki dute. Mrs. America, Chernobyl, Beti Mugan, Friends, Derry Girls, Altsasu, Smiley, The Queen's Gambit, irabazi arte, Iesaldia, Unorthodox. Queen's Gambit. Denboraldi bakarra eduki dute. The Queen's Gambit. Zazpia talekoa. Friends? Amar denboraldi, Friendsek. Iesaldia. Simon Aritza? Iesaldia. Ondo? Bost atal. Smiley. Denboraldi bat. Smiley bakarra, bai. Smiley. Ondo? Altsaso. Asier Urbietak zuzendua. Chernobyl uste bakarra epidula, Miss America. Chernobyl. Venga, Chernobyl. Chernobyl. Bikaina, Esaila oso na, Simon Aritza? Beti Mugan. Ondo? Bita bi. Derry Girls. Derry Girls. Ez zituen. Unorthodox. Unorthodox. Bikaina telesaila hau ere. Simon eta Aritza, errematetzeko aukera. Bai. Mrs. America. Opa zuek! Bigarren errondara goaz, Mikel eta Maia. Animaliak dira protagonista. Sing, unibertsolariak, Madagaskar, Kung Fu Panda, Zootopia, Ice Age, Happy Feet, Marrazo Maloa, Piper, Otxoa eta Hartza, Lore Ostoak. Madagaskar. I like to move it. Bai. Ice Age. Mamuta tigrea. Kung Fu Panda. Eta panda bat. Mikel Amaia? Agugea. Sing. Animalia bezalariak, bai. Simon Aritza? Marrazo Maloa. Ondo? Zootopia. Gu. Mikel Amaia? Happy Feet. Otxoa eta Hartza. Abesti baten izena da hori. Gregorio Santi erantzun zuzen bakarra dago. Piper, Lore Ostoak, unibertsolariak. Hemen planetak ziren protagonista. Mikel eta Maia? Seguro. Zer? Baspare. Komodina. Irudituzu, Bai, bakigu baina, baspare. Hori. Piper! Euna berroita puntu, Mikel eta Maia! Hirugarren, errondan fizikariak izan ziren edo dira. Simon Aritza zeuk erantzuten hasi, Arkimedes, Werner Heisenberg, Marie Curie, Albert Einstein, Niels Bohr, Cousteau Dalmau, Hefesto, Galileo Galilei, Isaac Newton, Nicola Di Bari, Angela Merkel. Einstein. Albert Einstein. Zondo? Marie Curie. Vale. Bigarren erantzun zuzena. Komodina. Hortarako dago, Eta komodinak Angela Merkel politikan ikusi dugun arren. Fizikaria ere baita. Simon Aritza? Newton. Isaac Newton, fizikari, matematikari, ingelesa. Heisenberg. Zein? Heisenberg. Segur? Zein dago hortik genuen. Bueno, seguro Galileo dela? Ah, bueno, Ez, Heisenberg. Werner, fizikari alemaniarra. Mikel Amaia?
Komodina. Hauek eroso. Niels Bohr. Fisikari daniarra. Simon Aritza. Arkimedes. Ondo. Fisikaria. Galileo Galilei. Gregorio da Santirentzat. Eta markagailuak onela geratu zaizkigu 610 Gregorio eta Santik. 640 Mikel Amaia, 510 Simon eta Aritza. Esan dute, kasta zutela. Baita erakutsi ere txaloberoa Aupa Simon eta zue! Aritzari. Kontua da. Kasta izateaz gain, behar da... Ez da egitze behar den. Sortea apur bat, sortea da. Topazioa, Bai. kuartzoa, denekin kollareak egin, eta etorri ona. Simon Aritza, saio bikaina egin duzu, eh? Zuek pozik egindako lanarekin. Gusta. Gustorago ere oso hon, ondo. dezke, noski. Pena, azkeniko galderagatik, baina... Zuen eskuz egoena, primeran eginda bikote. Zemozko esperientzia, Aritza? Barretek guzti hau dana? Oso na, kontentu, hemen jende berria zautu eta dena, osake, oso ondo. Eta aurrerantzean, Lasarte herria aipatzen den ero esango dugu, herri horretan. Kasta dago, galanta! Simon Aritza, apazuek! Hemen parean duzuen estena hau, 8. ez? Emango da, miluzen. Gregorio eta Xanti. Jode, garri ginen, Hankaterdi belauntzak edo da, baina, jaka, sartu barrura, Galileori eskerrak, Mikel Amaia zuek ondo, Bai. Eroso? Bueno, bai, larri hasiera, baina bai. Komodinak eta bat eta beste, eta puntu gehiagorekin sailkatuta, erantzuten belauntzarrak lehenak orduan. Hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora, ze astekari historikok du egoitza Lasarte horian. Egunkariak. Argiak, zein koloretakoa da Shrek pertsonaia. Berdea. No. 1960 gora, ze urtetan lortu zuen Maltak independentzia Erresuma Batutik. 1972. 94, zein da matematikan 81 erro karratua. 9. Bai. EITB-ko zein korrespontxal aritzen da Alemaniako berriak ematen. Estitxu... paso. Ane Irazabal, zein kontinentetan dago Peliexatz penintxula. Asian. Europan, abenduko zein egunetan ospatzen da Ingalaterran egu berri bezera. 24. 24. Nola du izena Bele abeslariaren disko berriak. Paso. Errari, nola du izena futbolean zuzeneko gol aukera ematen duen zigorrak. Penaltia. Penaltia. Zenbat urte ditu Heidik telesailaren hasieran? 5. 5. Nork idatzi zuen 2019an Basa eleberria. Miren Amurizak. Miren Amurizak. Ze ontzi ondoratu zen 1912ko apirilaren 15ean. Titanic. No. Zenbat egun ditu martxoak? 31. 31. Gipuzkoako ze herritan antolatzen da Astotxo eguna. Arrasaten. Lazkaon, zein da 8. hilabetea? Abuztua. Oi? Zein da pertsona fisikoen errentaren gaineko zergaren sigla? IRPFS. PFEZ, Gipuzkoako zein herritan dago Santelmo Baseliza? Zumaian. Zumaian. Nork zuzendu zuen Inception filma? Nolan. Nolanek. Nor da Donostiako zinemaldiko zuzendaria? Rebordinos. Rebordinos. Eren egun osteuna bazen gaur larun bata. Eta etzi? Astena. Ondo. Zenbat izki ditu errotuladore hitzak? 12. Ondo. Zein kiroletan aritzen da Maialen Oiartzabal Oiartzuarra? Piragüismoa. Eskian. Mendaron bat zaude, ze lurraldetan zaude? Gipuzkoan. Ondo. Ze taldetako musikaria da Agus Barandiaran? Katamalo. Korrontzi, nola du izena Barcelona futbol taldearen zelaiak? Camp Nou. Camp Nou. Ze arte disiplinatan aritzen da Maitane Carballo? Dantzan. Zinean, zein da Luxemburgoren hiriburua? Luxemburgo. Bai. Ze kampusetan egin dezakezu EHUko ikusentzunezko gradua? Bizkaian. Leioan, Leioan. jarraitu abestia, nere herriko... Eskatxa maite. Ondo. Omel hirian bazaude, ze herrialdetan zaude?
Iran. Bielorrusian, ze kolore erabiltzen da heldutasun falta adierazteko? Berdea. Berdea. Zein kiroletan aritzen da Ane Etxezarreta? Paso. Futbolean, nola esaten da black euskaraz? Beltza. Beltza. Portugalgo ze hiritako setioari buruz idatzi zuen liburua Jose Saramagok? Lisboa. Lisboa. Ze disiplina artistikotan aritzen da Martxel Rodríguez Lesakarra? Pintura. Dantzan, ze itxasok bustitzen du Biarritz? Kantauri itxasoak. Kantauri itxasoak. Zenbat irratik ate ditu EITB sareak? 5. 6. Ze zientziak azertzen ditu izarrak edota planetak? Astronomiak. Bikain. Zein da Georgiako dirua? Euroa. Laria. Zein da uraren formula kimikoa? HBO. HBO. Ze herritakoa zen Aita Larramendi idazlea? Ataun. Ando hain. Zein abizen du Izaro abeslariak? Andres. Andres. Ze herritan jaio zen Ales Ardui abeslaria? Barakaldo. Gernika Lumon, gorputzeko zehataldetan ditugu gizakiok orekaren organoak? Belarrian. Belarrietan. Ufa. Zein itsasotara isurtzen da Bolga ibaia? Beltza. Kaspiar itsasoa ze fruitu ematen dute aritzek? Ezkurra. Kurra. Nola du izena Saski Baskoniaren estadioak? Buesarena. Buesarena. Osatu atxotitza adiskide honekin orduak Luze. labur. Ze hilabetetan egin ohi da Durangoko azoka? Abenduan. Ondo. Bibliaren arabera, zenbat dira bekatu kapitalak? 7. 7. Zein da Garfield katuaren janari gogokoena? Pizza. Lasaina, 10 sagar badituzu, zenbat sagar erdi dituzu? 10. 20. Epa! Gregorio eta Santi, bueno, sailkatu da aurrera, lasaña pizza, horregon da kontue. Bai, anai arrebak, ez da? Bai, bueno, ze moduz? Ondo. Ezin, final egin? Urrengo biluzen zegoen zain, hau Babikote! pasuek. Arte. Emoziokoetako saioak, azken aldikoan miluzen. Eta hor, ez dakit ze herritako hilerrian jartzen duen gaur zu, bihar ni. Hola zabiltzat, Hala. Mikel eta Maia, Gregorio eta Xanti, gaur zu, bihar ni, gaur sokatiran aurrera batzuk, bihar besteak. Mikel Amaia, gaur zu, Zuen bikotea alegia, eta zakua bete-beteta. Erne, gaur migiluzen jokoan, 108.000 ja, 108 euro, 108.000. Bi arrezakit, baina hilabete batzu pasata, etorri berriz, Ando ingo lagunok, Hau pasuek! Aita Larramendik azalago lagunak. Ondo, Zakuaren txalo eskuetan minarte eta zueri de bai, publiko zoragarria izan zari, hau pasuek. Etxeko ideialdia, gurekin bat egiteko momentua. Bueno, aplikazioa sare sozialak, ze sare sozialako zuzuk? Twitter, Instagram, Twitter, Instagram. horrekin. Vale. Nahiko denbora, ja. Ja, nahiko denbora. Zuk? Nik Facebook lehen, orain Instagram egin behar, baina nahiago da Facebook. Bai? Ba, lagunek sartzen die Instagram. Ba, esmatzen Bueno, zu, vale. Argazitxo bat. Mikel Amaia, badako zei sare sozialik? Bai. Zer, Amaia? Instagram eta Twitter. Bueno, isa. Mikel? Nik bai, eta Facebook, eta Face- WhatsApp, eta... Ondo? Gogoratzen zarien noiz eginda? Hori da galdera. Ze urte da hori? Adi danok, adi etxien, gaur, finalean, 2005 urtean, edo geroago, sortutako sare sozialak dira. Denbora. Skype, bai edo ez? Kaixo Maitia. Mastodon. Wattpad. Facebook. Mythic. YouTube. Tinder. Paperjale. MySpace. Pinterest. Egiaztatu egingo dugu, 11ko Aiarrita, Mikel eta Maia,
4 akats daude. Bi akats. Bi akats. Mikel eta Amaia. Amaikakoak kokatu dugu urrezko galdera, dirua dakarren urrezko galdera edo Sakurako giltza izan daitekena. Mikel eta Amaia, software librekoak dira, bi ondo ikusi aukerak, denbora. Hacemos? Zalantza asko. Erdizka. Ariketa ez da bape txarto joan, Skype ezezko ere muan. Eta 2003an sortu zen Estonian. MySpace. Ezezko ere muan. Zuzena da? Urte berekoa, jatorri estatu batuarra honek. Kaixo Maitia. 2005 edo geroago? 2007an hain zuzen. YouTube gero? 2005 edo gero? Sortu da? Oso ondo. 2005an bertan, bai. Pinterest, baiezko ere muan. Zuzena da? Sare sozial bisuala, 2010an, estatu batuetan sortua. Tinder. Oso bisuala hau ere. Baiezkoan. Eta 2012an sortu, zema sorpresa darrez gero. Oiarri beharko du nuke. Bai, ezta? Bai. Mikel Amaia, 150 euro, aurrera goaz. Mastodon. Baiezko ere muan. Twitterren tankerakoa, 2016an Alemanian sortu da. Facebook. Zarrago jarri dugu. Zuzena da, aldaketa? Erabiltzaileak ere urtetxo batzu dituzte, eta... Ia da. 2004an Mark Zuckerbergek sortua. Paperjale, baiezko ere muan zuzena da? Liburu ez eta literaturaz euskaraz aritzeko gunea da, sortu berria, 2023koa. Azken aldaketako jortxe izan ditugu, edo dana, edo biakatxa. Wattpad. Ez ezkora, ekarri dugu, zuzena da? Alderantziz, Bai, 2006koa da, Kanadan sortua, Mitik berriz, harremanetarako aplikazio hau ere, 2001an Frantzian sortua.
€205 ukitu egin dugu, hor, hori zelako egin beharreko aldaketa. €205, oso ondo. Mikel eta Maia, nahi zei aldatu? €1.000 gaitxik? Bai. Okeran? Aukeran, bai. Oso ondo. Borretarako urrezko galderaren erantzun bikoitza. Beharko genuke? Mastodona? Erabiltzen zuie, ezagutzen zuie? Entzun da bai, erabili ez. Entzun da bai, pikatu ginen guztiok Twitterretik isara aldatu zenien da bano guazen Mastodonera. Besteak beste guazen danokorra software librea duelako, zuzena da erantzuna. Ala da bai. Mikel Amaia. Aukerak ondo ikusteko esan da, bilizarete, begira. Da batzuk nik ikuste dut hor negozio asko egiteko dala. Bai. Software librekoak dira bi. Lehenengo urratxa mandugu. Urrezko galderan lehenengo pausua bigarna beharko egunuke, €1.000 eskuratzeko. Mikel Amaia beste €1.000 ondo, Aio bai. Paper jale zuzena da.